Gabon deizuela guztioi, ni Euskalduna naiz eta zuek? Alderdi Espainiarren kexa tarteko, Euskal Telebista kate publikoko saio bat atzera bota bakarrik ez, aktore Euskaldun baten aurkako oldarraldia jazarpena ere dugu albiste azken orduotan. Martxoaren 6. honetako albistea da horietako bat, baina baditugu beste hainbat esku artean. Denak laburbilduta, titularretan. Abiadura handiko trena lehentasunezko jo du Akitania berriak, Euskadik eta Nafarroak osatutako euro eskualdeak, aurreneko bilera egin dute gaur, Nafarroak iaz euro eskualdearekin bat egin zuenetik. 2016ko egitasmoen balantzea egin dute, eta 2017koak onartu Bordelen egindako bilkuran. Batzarrean elkartu dira, Uxue Barkos, Nafarroako gobernuko lehendakaria, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzakoa eta Alain Rousset Akitania berrikoa. Bestalde, Zalapartak bere horretan segitzen du Euskalduna naiz eta zu saioaren inguruan. Bihar du Gobernu Kontseiluko bilera, Eusko Jaurlaritzak eta PSEek EITBren edukieko kontrola handiagoa eskatuko du bileran aurreratu dutenez. EITBek prentsa oharra argitaratu du, eritzia plazaratuz, hedabide publikoak azaldu du, sare sozialetan, saioaz zabaldutako bertsioak desnaturalizatu egin duela produktuaren esentzia, baina barkamena eskatu du hala eta guztiz ere. Tafallan bestalde, manifestazioa egin dute asteburuan, Presonaldeko urteroko topan auzipetutakoekin elkartasunez, aste honetan bertan epaituko baitituzte Madrilgo Entzutegi Nazionalean. Besteak beste, 2 urteko espetxe zigorra eskatu dute eurentzako. Carmen Lamela da epailea, Altsasuko gazten auzipetzearen ardura daraman berbera da hain zuzen ere. Eta Lander Martinezek, Elkarrekin Podemosek, Gasteizko legebiltzarrean duen bozeramaileak berriz, erasoa salatu du, bere hitzetan, eta mugimenduko kide den baten ustezko erasoa jasan du asteburuan, badirudi Bilboko taberna batean izan dela argazki ere egin du publiko Martinezek. Eta emakume langilearen nazioarteko egunaren bezperatan, emakume korrikalariek hartu dituzte Donostiako kaleak igandean, lilatona izan dugu albiste, kolore lila izan da nagusi, eta emakumen Master Cupean berriz finalak jokatu dituzte Zornotzan, Arrizabalaga eta Etxaniz erraz gailendu zaizkie, Arotzena eta Mendizabali. Gabon deizuela guztioi, Bordelera guaz hasteko eta behin, bertan esan da bezala, Akitania berria Euskadi eta Nafarroak osatutako euro erregioaren bilkura gailurra izan dute gaur bertan. Besteak beste, aipatzekoa da, Nafarroak aurrenekoz hartu duela bilkura horretan, bertan izan dira esan da bezala, Uxue Barkos, Nafarroako gobernuko lehendakaria, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzakoa eta Alain Rousset Akitania berrikoa. Abiadura handiko trena lehentasunezko jo dute bilkuran, 2017ko urrunkak izan dituzte eskuartean, baina 2016ko balantza egiteko tarteare hartu dute. Barkosek nabarmendu du euro eskualdea Europako ate berria dela, Europako batasunean Nafarroaren posizionamendu ekonomiko eta soziala indartzen duelako. Urkulluk ere, Nafarroa euro eskualdearen batzera egitearen aldeko mezua luzatu du, garrantzia azpimarratuz eta euro eskualdearen baliospena eginez. Abiadura handiko trena izan da esan da bezala gaurko gai pisuzkoena bertan. Eta garai hauetan behin eta berriro entzuten ditugu aldarriak Europa ez haren alde, protekzionismoaren alde eta mugak berriro ezartzearen alde. Baina guk, hemen gaudon 3 presidenteok, lehendakari naizen aldetik, mezu positibo bat partekatu nahi izan dugu. Bai Europari. Euskalduna naiz eta zu saioa estatuko 11 tokitara heldu da jasotako kritika zaparradaren ostean. Saioaren edukiak bakarrik ez, bertako partaiden aurkako jazarpena nagusitu da azken orduotan. Zalapartak jarraitzen du ETBko Euskalduna naiz eta zu saioaren inguruan. Hedabide publikoak prentsa ohar bidez azaldu du, sare sozialetan saioaz zabaldutako bertsioak desnaturalizatu egin duela produktuaren esentzia.
Uste du zabaldu den laburpenak konfrontazioa eragitea beste asmorik ez duela, eta saioa zeharo desitxuratu duela, nahita baztertu eta berariaz ezkutatu baitira, klitxeetatik harago programan azaldu diren hainbat eta hainbat gauza. Orain hilabete inguru, PPko Bizkaiko Gaztediek ETB bateko saioari buruz egindako laburpen bideo bati egin dio erreferentzia hedabide publikoak. Bideoaren zabalpenak eragin zuen Covite kolektiboak eta segidan PP, UPN eta PSOEk saioaren kontra egitea. Nola nahi ere, EITB bat dator saioan egin diren adierazpenetako batzuk iraingarriak izan direla, eta horretaz jabetuta, irainduta sentitu diren lagun eta taldei barkamena eskatu die. Aurrerantzean kontrol neurriak hartuko ditu, eduki iraingarriak berriro ematea saieste aldera. Zentzu horretan, 6 atal izan ditu saioak eta EITBek iragarria zuen ez zuela berrituko, baina polemikaren harira webgunetik kentzea ere erabaki du. Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria jardunda ikamikaz. Bere egin du herritar askok jasan ahal izan duten iraipen sentipena. Uste baitu EITBek saio eraikitzaileak lehenetsi behar dituela eta alden neurrian iraingarriak izan litezkenak saiestu. Bingen Zupiria kultura eta hizkuntza politikako sailburuak ere hartu du hitza. Uste dut iraingarri gertatzen direla batez ere sentimentuen inguruan jokatzen dutelako eta ez dakit sentimentuak diren gauzarik egokiena umorea egiteko. EITBek bere funtzio publikoan helburu eta ardura bezala dauka hiritar eta herritar guztientzat informazioa eta entretenimentua ematea eta uste dut eginkizun hori kontua handiz bete behar duela. Bihar du Gobernu Kontseiluko bilera Eusko Jaurlaritzak eta PSek EITBren edukiekiko kontrola handiagoa eskatuko duela iragarri du. Polemika bukatu da, EITBko zuzendariak barkamena eskatu du, lehendakariak hitz egin du, eta gure ustez ondo hitz egin du, EITBko zuzendariak bete behar ditu, legea eta bere plan estrategiko. Gauza bat da polemika hau. Eta polemika hau bukatu da. Eta beste gauza da, EITBko eredua erreforma egitea, eta hau egingo dugu parlamentuan eta ponentzian. Eta erreforma hau edo errebisio hau handia izango da, eta alderdi guztion artean egingo dugu. Bestalde, Nafarroako Legebiltzarraren mailak adierazpen instituzional bat onartu du saioaren aurka, PSNek proposatuta. EITBri galdegin diote barkamena eska dezala eta salatu saioak ez duela errealitate instituzionala errespetatzen. Gainera, UPNek eta PPNek saioaren kontrako salaketa jarri dute gaur, eta Carlos Iturgaitz PPko europarlamentariak iragarri du Europako batzordera eramango duela gaia. Alderdi Popularrak gainera, Maite Iturbe EITBko zuzendaria kargutik kentzea eskatu du berriz ere. Euskal Herria Bilduk neurriz gaineko polemika artifizialik elikatu nahi ez duela adierazi du, eta aldugu umorearen testu inguruan kokatu badu ere, EITBren eredua aldatzeko beharra aldarrikatu du. Bai, bideo honi dagokionez, programan honi dagokionez, bere testu inguruan irakurri behar dugu berri hau, umorearen testu inguruaren barnean, baino hausnarketa egitera ere gonbidatu behar gaitu berri honek, alderdi politiko guztiei eta batez ere legebiltzarrean gauden alderdieri. Gure ustez, EITBen gestioaren eredua aldatu egin behar dugu, berrikusi behar dugu, Euskadiko hiritarrek kalitatezko telebista eta irrati publikoak merezi dituztelako, eta orain dela aste batzuk legebiltzarrean bertan honen inguruko ekimen bat erregistratu genuen, gure ustez EITBen gestioak, kudeaketa hobetu eta aldatu egin behar du. Polemikaren fokuak ordea, Miren Gaztañaga aktorearen gainean jarri du argia. El Guardián Invisible pelikula plazaratu berrian ageri da Gaztañaga, eta filmaren aurkako boikotera deitu dute asteburuan sare sozialetan Espainiako hainbat herritarrek. Horren aurrean, ohar bat argitaratu du Planeta taldeak, pelikularen banatzaileak, eta nabarmendu du Espainiarren kontrako irain edo errespetu falta oro arbuiatzen dituela, eta Gaztañagaren parte hartzea edozein kasutan oso eskaisa dela pelikulan. Asko izan dira, ordea, sare sozialen bidez aktoreari elkartasuna adierazi dioten aktore eta gisa guztietako herritarrak.
Onintzaen beita bertsolariak ere parte hartu du saioan eta hauxe da Bruselatik, emakume feministen biltzarretik, Hamaika telebistari adierazi diona. Alde batetik eta esan aurretik elkartasun osoa erakutsi Miren Gaztainagari iruditzen zaidalako lintxamendu handi bat jasaten ari dela, merezi ez duen lintxamendu handi bat. Egia da ez dagoela ondo inor ridikulizatzea, baina ezin da gauza kontestutik atera, programa hori bere ale guztietan euskal estereotipo ezari zen, programa horretan ari ginen euskal estereotipoetatik Espainiar estereotipoak nola ikusten diren aztertzen, eta beste guztia leku atera da, 8 minutoko lagin batetik, gaizki itzulitako lagin batetik, programa oso bat kuestionatzen ari da, eta orain gure burua defenditzeko ere aukera gutxi daukagu, programaren bertsio osoa ikusteko aukerarik ez dagoelako inon. Beraz hemen interes bat egon da, interes bat programa horretan agertzen den jendearen kontra, eta interes bat batez ere Euskarazko telebistaren kontra. Badaukat irudipen hori, erdarazko telebistetan euskaldunei buruzko irainak egon direnean eta estereotipo ridikuloak egon direnean, inorrez da asaldatu, eta berriro ere argi gelditu da nola gurearen moduko herrietan, kultura zapaltzailea eta zapaldua daudenean, kultura hegemonikoa dela beti, hizkuntza hegemonikoa dela beti, nori eta zerbaitik barre egin behar zaion erabakitzen duena, orduan besteok kastratuta gelditzen gara, eta hori zentzura da. Tafallan bestalde manifestazioa egin dute asteburuan presoen aldeko brindisean topa egitean parte hartzeagatik auzipetutako bi herritarrekin elkartasunez. Aste honetan bertan epaituko dituzte Madrilgo Entzutegi Nazionalean Carmen Lamela epailearen ardurapean, gogoratzekoa Altsasuko gazten auzipetze eta espetxeratze aginduaren arduraduna dela epaile hau. Iazko udako Tafallako festetan presoen alde egindako ohiko brindisean parte hartzeagatik, 3 herritar epaituko dituzte asteazkenean Espainiako Auzitegi Nazionalean. 2 urteko kartzela zigorra, 3 urteko zaintzapeko askatasuna, 9 urteko inhabilitazioa eta 4.800 euroko isuna eskatu ditu fiskaltzak. Gorka Labat, Oier Araiz eta Fernando Sota dira auziperatutako herritarrak eta hauek babesteko manifestazio jendetsua burutu zen igandean Tafallan. Herri bezala jasan duten erasoa azpimarratu dute auzipetuek. Manifestazioen bitartez bilatzen genuena zen pixka bat irudikatzea guk etengabe esaten ari garena. Ez dela gurekiko eraso bat, baizik eta Tafalla herri bezala jasotzen ari den eraso bat. Eta nik uste dut gaur nahiko patente geratu dela, asistentziarekin eta nola ez den guretzako bakarrik mobida, baizik eta benetan herriak bere bezala jasotzen duen eraso bat dela. Terrorismoa goratzea leporatzen diete hain zuzen iazko festetan burututako presoen aldeko brindisagatik. Auziperatuek epaiketaren salbuespen egoera salatu dute. Baina hala ere, ez dute harriduraz hartu, Audientzia Nazionalaren eskutik horrelako inputazioak jasotzea. Atzetik dator historia, ez da aurtengo movida izan. Lehenengo aldiz gertatu zen 2009an, Guardia Zibilez okupatuta agertu zen herria, brindisaren historiagatik ere. Gerora, 2013an movida egon zen ere, jendea inputatuta izan zen, 13 pertsona inputatuak izan ziren, deklaratzera joan ziren, baina absolbituta suertatu ziren beraiek, hurrengo urtean alkateak ere joan behar izan zuen Audientzia Nazionalera movida berdinaren gatik, eta aurtengoan guri tokatu zaigu. Dirudienez handik agertu zen Guardia Zibila, paisanoz jantzita eta argazki batzuk atera zituzten eta informe hori pasazuten epailearen gara. Eta epaileak delitu zantzuak ikusi zituen movida guztian eta deklaratzera ditu ginduen. Deklaratu genuen urriaren 24an, okerrezoan nago, Audientzia Nazionalaren aurrean, baina bideokonferentziaz Tafallako epaitegian. Eta guk uste genuen aurrekoetan bezala deklarazioa eta gero absolbituko gintuztela kausa honetatik, baina dirudienez oraingo honetan gogoa zeukaten historia aurrera eramateko eta honetan gaude. Tafallako beste kasuetan deklarazioa eta gero inoiz ez da hortik pasa, eta kasu honetan aldiz aurrera jarraitu movida guztiak. Gainera, komentatzearren, gure instrukzio epailea Carmen Lamela izan zen, eta Carmen Lamela da, espreski, precisamente Altsasuko gazteak kartzelan mantentzen dituen. Orduan, esan duan bezala, aski esaguna da Audientzia Nazionalaren traiektoria movida guzti hauetan, eta harritu ez gaitu ezer harritzen, eta hori, aurreikuspen bat guzti horrekin egitea oso zaila da, baina gu lasai gaude, badakigu
zertan ibili garen eta badakigu nola prestatu dugun defentsa. Sare sozialen bidez abiatu zuten kanpainaren inguruan ere oso pozik agertu da Oieraraiz. Brindisa eginez, argazki ugari jaso bai dituzte. Martxan jarri genuen duela bi egun kanpaina bat Twitter eta Facebooken argazkiak jasotzeko jendearekin topa egiten, eta jaso ditugun argazkiak izan dira pila, asako. Orduan pixkat harrituta ez movida guzti honekin, nola zabaldu den, nola jendeak erakutsi digun bere elkartasuna gure mobidarekiko, eta nola jendeak ere bere egin duen ez movida guzti hau. Orduan benetan oso pozik historia guzti honekin. Elkartasuna goraipatuz bertaratutakoek brindis bat egin zuten manifestazioaren amaieran. Euskal Herriaren luze zabalean jaso duten babesa eskertu eta aurrera egiteko jarrera azaldu dute auzipetuek. Oso lasai, esan dugu ere, audientzia nazionala da, aurreikuspen bat egitea horren inguruan oso zaila da, baina guk badakigu zergatik gauden hemen, badakigu zer egin dugun eta zer ez dugun egin, eta badakigu zergatik egozten dizkiguten gauza hauek. Orduan, oso lasai gaude, defentsa ere ondo prestatu dugu, eta jaso dugun herriaren babesa jasota, honekin aurrera por todas. Bestalde, Gernikako bonbardaketaren 80. urteurrena dela eta independentistak sareak aurten Gernikan ospatuko du aberri-eguna eta bertara joateko deia luzatu. Egitarauaren berri eman dute honezkero, jendarteko aurpegi ezagunek. Aurten 80 urte beteko dira, Gernika bombardatu zutenetik, 20 urte pasatu dira. Kontuen hartuko bagendu, 20 urte izan lehikela generazionoi bat, 4 generazionoi pasatu dira, da zenbat pasatu behar dira egia azaleratu arte, edota justizia egin arte, eta reparazioa benetan posible egin arte. Gernika batzordeak horren aldarrikapenarekin jarraitzen dau, beste batzuen artean. Prentsaurrekoan esan dugu moduan, Gernikara ekartzearekin ere jarraitzen dugu. Apirilaren 24an izango da mahai-inguru bat, non 3 historialarik eta nik komunikazioan irakasleok aurkeztu egingo dugu azkenengo 30 urtean Gernikako bombardaketari buruzko ekarpenak gizarteratu gure izango ditugun mahai-ingurua. Bertan parte hartuko dugu Iñaki Egainak, Euskal Memoria Fundazioko lehendakariak, Xabier Irujo Renoko Unibertsitateko irakasleak, Ingo Nibel kazetariak eta historialariak, eta nik Maria González Gorosarrik EHUko irakasleak. Gazeta izango dugu hemen Gernikan apirilaren 22an. Zer da Lorca Lago Gazeta? Da bi poeta ikoniko pizkat referentzia hartuta, bi kultura eta bi munduetaz hitz egin nahi dugun. Bi kultura eta bi mundu horiek elkarrekin bizi izan dute hemen gure Euskal Herrian urte askotan, baina baita ere sufritu egin zuten, gure poetak bezala, sufritu egin zuten bere momentuan Francoren kolpearen eragina. Sufrimendu horretan, bi poetek urtebeteko epearekin gazte-gazte, bi poetak hil egin zituzten, fusilatu egin zituzten tropa berdinek, eta gure bombardaketa, hemen Gernikan izan genuen bombardaketa, eurek ere sufritu egin zuten. Katalunia burujabetzaren bidean urratsak ematen ari den honetan, etorriko da aberri-eguna, horri buruz aritu da luze eta zabal Arnaldo Otegi buruzagi independentista, gara egunkariko 7 igandekarian eskainitako elkarrizketan izan da hori. Bertan, pisuzko arrazoiak daudela nabarmendu du Arnaldo Otegik, Katalunia jorratzen ari den bideari buruz, apenas ez hitz egiteko. Eta pisuzkoena, independentzerako bidea egin daitekela
horren froga dela diotegik. Ekonomia eta finantza krisiak jendartean izandako eragina eta askapen prozesuaren gakoez hitz egin du horrekin batera. Zatiketa administratiboaren epean ere, 3 administrazioek gutxieneko kontrako jarrera ez edukitza bestalde gertaera historikoa dela nabarmentzen du Otegik eta subirautzaren eztabaida sendotu egin behar dela. Gutxieneko akordioak lortuz, Madrildik pasa eta ere, geldi ezinezko bideari ekiteko. Nazioarteko ezkerreko aliantzaren egoeraz ere aritu da Otegi, garari eskainetako elkarrizketan, Grezian gertatutakoa gogora ekarriz, sistema maila globalean jokatzen ari dela ekarri du gogora, eta 5. internazionalaren beharra dagoela esan du, beste izen batekin bada ere nazioarteko ezkerreko aliantzaren beharra agerikoa dela uste baitu Arnaldo Otegik. Lekeitiora goaz segidan, asteburuan harrera beroa jaso baitu Arantza Zulueta abokatuak Lekeition, bertan herritarren eta lagunen agurra jaso du, lagunen eta seniden omenaldia egin baitiote Zuluetari esan da bezala bere jaioterrian Lekeition. Bien bitartean, gaur egin diote azken agurra Ibon Iparragirre presoaren aitari Ondarroan, larri gaixo dagoen presoa espetxetik trasladatzean, bertara heltzean zendu zen bere aita, jakina denez, gaur esan da bezala bestalde, azken agurra egin diote Ondarroan, esan da bezala, espetxean larri gaixo egonda ere espetxean mantentzen duten Ibon Iparragirre presoaren aitari. Lander Martinezek, Elkarrekin Podemosek, Gasteizko legebiltzarrean duen bozeramaleak bestalde, salaketa jarri du ustez eta mugimenduko kide batengandik jasotako erasoaren harira. Argazkia bera ere plazaratu du Martinezek, esanaz kolpatu izan zela Bilboko taberna batean. Larunbat gauean, Bilboko taberna batean nengoenean lagunekin, giro ez politiko batean, eta ustekabean eraso fisiko zuzena pairatu egin nuen. Nire erasotzailearekin aldez aurretik hitzik izan gabe eta tartean inolako eztabaidarik edo kontakturik izan gabe gainera. Zehazki, lauko talde batean zegoen pertsona bat nigana etorri zen eta hurrengoa galdetu zidan. Ea beraiek uste zuten pertsona ospetsua ote nintzan. Bat-batean, beste batek burukada zuzena josidan aurpegian, nengo partean. Ni, argi eta zur, haien gandik urrundu egin nintzen, logikoa denez. Argi eta garbi esan zutenagatik, beraiek esan zutenagatik, berehala jakin nuen, niri ideia politikoengatik eraso nindutela. Zehazkiago, Elkarrekin Podemoseko bozeramailean nintzelako. Eskura daukagun informazio sinesgarriaren arabera, erasotzailea ataren jarraitzailea da. Eraso hau, iragan onartezin baten, inertzia onartezinaren zatia da. Guztiok ere, atzean utzi nahi duguna. Eta atzean utzi nahi dugulako, jarri behar dugu bere tokian iragan hori. Hain zuzen ere, horregatik, salatzen dut publikoki gertatutakoa. Ez dudala, inolako gorroto zantzurik nire baitan. Kolpea izan da, eta egoera mingarria, baina osorik nago erabat ikusten duzuten bezala. Hurbilan ditudalako min oso sakonak ezagunak zaizkit, eta ez ditut inoiz ahazten. Eta ziurta dezaket, horixe dela nire uste sendo benetakoetako bat. Talde politiko guztietako bozeramaile eta ordezkarien babesa ere jaso egin dut. Eta benetan eskertzen dut hori. Larunbat goizaldean jo zuten Martinezek salatu dunez, Bilboko taberna batean, salaketa publikoaz gain, ertzaintzarenean ere aurkeztu du. Emakume langilaren nazioarteko egunaren atarian aldarrikapen feministak biderkatu dira, egitasmo zehatz bat ezagutu nahi izan dugu guk gainera, Saharako emakumeekin Euskal Herritik egiten den lana hain zuzen ere. 3 urte daramatzaz Hamadako Izarrak elkarteak Saharar errefuxiatuekin lanean. Orain arte, urtean zehar beraiekin duten elkartasunaz gain, udalekuak antolatzen dituzte txikienentzako. Udan ekartzen dugu 15 ume saharaui. Refuxiatuen kanpamentuetan bizi bi, orduen aurredek izen gabez izak batez bebetetako, osasun arlotik, medikuen rebizio guztizek itxetzauz, dentistienera, okulista, gero zio zer behar badabe espezifiko bebai, gero hemen emoteiak likadura hon bat, umie dienez jolastu, azkenien
han berue udan, bero handiz egiten da, 30 gradutik gora pasetan da orduen hemengo temperaturiaz eta apur bat uda hobiuk idaizien, ez? Aurten bertako emakume gazteen ahalduntzea helburu duen proiektu berri bati ekingo diote. Eta aste santuan 8 hezitzaiek eta 4 arduradunek Saharara egingo dute bidaia proiektu hau martxan jartzeko asmoz. Saharan bertan egingo dugun proiektutxo bat. Eta gure asmoa da bertan bizi diren emakume gaztieri etorkizunerako beste aukera bat emoti, beste aukera bat eskaintzi. Eta gure negozio idei edo da pizzeriza zabaltzi haurekaz. Ez be emakume gazte horrei emoti aukera hori haurek izetie etzera diru sarrera hori eruten adienak, emotie independentziza hori. Eta ikusten dugu igual emakumie badekiela beste alor batzutan badekiela botere hori, adibidez janari zen repartuen eta hor emakume die hori tenadienak, baina bai ikusten ginen igual merkataritza alorrien gehienak gizonezkoe diela. Orduen importante ikusten dugu emakume horrei aukera hori emotia. Gure asmoe bai da, guk hasikeran martxan ipintzen lagunduko txagun aurren, etorkizunien aurrek izetie hori danoi kontroleko da dena, diru esla maneja behar daben, banaketiz lanein. Lanein pizza aurrek dauke bai, ze aurrek, pizza horrek han ez da bezeitean. Orduen formakuntza hori emotie importante ikusten dugu. Eta asmoe da, ara heltzen garenien, lehenengo terreno aukeratzia. Badeko guberbain jango arduradunetako bategaz, izango zan hemengo alkate modoko pertsona bategaz, orduen bera leginduko da, elektrizidadi egongo da leku horren inguruen. Eta guan gauzenien, borduntzik hasiko gara langile guztizekin eta proba martxan ipintzen. Printzipioz hori, aste santuen martxan ipiniko gu, ez dakigu nosa maituko dan, oina zingo gara, orduen asmoe da igual udan aukeri badeko gu, edo urrengoko biaji izaten dela benduen, ara joen, jarraitze proiektu honegaz, eta gero oina zikeran gu egongo garen arren martxan ipintzen, laguntzen, gauzak erosi behar badi, sozer behar bada, hor, gero haurek izetie bizerretzi erungo da bienak dana. Hori ikustie lehenengo zelandoien aste santuku eta gero aurrera begire, haber hori proiektu ondo urtetan badau, bai, badeko gu intentzinoe, igual beste proiektu batzutan bai, esku hartzi, ez? Egitasmo zehatzetaz haratago, egunotan milaka izango dira mundu zabalean kalera aterako diren emakumeak. Ikusgarriak baita ere, asteburuan zehar Erresuma Batuan egindako mobilizazioak ikusgai dituzu esate baterako Londresko kaleetako manifestazioarenak aldarrikapen feministak bete baititu Londongo kaleak. Eta kiroletara kolore lilarekin egingo dugu salto hain zuzen ere, lilatoiak beste urte batez, arrakastaz egin baitu aurtengo edizioa, 5.000 emakumek bete dituzte Donostiako kaleak, 5 kilometroko lasterketan parte hartuz. Eguraldi tristea izan arren, giro ona nagusitu da Donostiako kaleetan, esan da bezala, aurten 5.000 emakumezko baina gehiago elkartu dira Donostiako kaleetan. Zornotzan bestalde, emakumeen Master Cupeko finalak jokatu dituzte, eta Arrizabalaga eta Etxaniz erraz gailendu zaizkie Arozen eta Mendizabali. Eta kirol kontuetan segiz, futbolari ere tarte egingo diogu, Osasunari leku emanez. Osasunak ondoa jodu Kanariar uharteetan. Gorritxoek kolpe gogorra jaso zuten atzo Las Palmasen aurka 5 eta 2 galduta. Markagailuan aurreratzea lortu bazuten ere, bigarrengo zatian egindako akatzek nafarrek osatutako lan guztia zapustu zuten. Berengerrak hartutako jipoia eta Unai Garziak bereatean sartutako golak gorritxoen denboraldiaren metafora gisa ulertu daitezke, sorteak bizkarra emanda sufrikarioaren bidetik. Salvazioa
13 puntutara izanik, Osasunak hortzak estutu beharko ditu lehen mailan jarraitu alizateko. Ez dirudi lan erraza izango denik, izan ere, Enrique Martín Monreal entrenatzaile kargutik kendu zutenetik, ez dute partidarik irabazi, eta 3 puntu eskaz bildu dituzte soilik. Hurrengo hitzordua datorren astelenean Eibarren kontra izango du Osasunak Sadarren. Kulturaren atalari dagokionez, berdintasunaren sariak ere, tarte honetan protagonista, izan ere, 2017ko zirgari sariak banatuko dituzte bihar. Martxoaren 7an emakumearen nazioarteko eguna baino lehen banatuko dira aurtengo zirgari sariak. Urtero legez, Bizkaiko Foru Aldundiak eta BBK erakundeak berdintasunaren alde egindako lana sarituko dute. Emakume zirgariek egiten zuten lanean dago oinarrituta sari hauen izena, errekan barrena itsasontziak mugitzen zituzten soka baten laguntzaz. Epaimaiak, Clara Campoamor erakundeari emango dio aurtengo zirgari saria, emakumekiko indarkeriaren aurka egindako lanagatik. Ibilbide luzea du talde honek eta bere ekarpenek gizarteko hainbat arlotan izan dute eragina. Carmen Bernabé teologoak ohorezko saria jasoko du bere ibilbidea dela eta, izan ere aitzindaria da genero ikuspegia duten teologia ikerketetan. Bestetik, jabekuntza eta baloreak aldatzeko egindako lanagatik, Pikara magazin aldizkari digitala sarituko dute. 2010 urtean sortu zuten 4 kazetarik eta gaur egun 150.000 pertsona ingururi iristen zaie sarearen bitartez. Azkenik, erantzunkizun partekatua eta bateratzea sarituz, Grupo Servicios Sociales Integrados eta Ingetim taldeak jasoko dute zirgari saria. Sari banaketa bihar izango da Bilboko BBK aretoan. Eta bukatzeko, gaur Madril aldera goaz. Tira, salmenta bakarrik ez, giro ezin hobea antzematen da Madrilgo areto honetan. Gu, bihar izango gara bueltan, bitartean, sare sozialetan eta 11.eusen izango gaituzue. Gabon pasa!